ume guztiak ez daudela hierarkia berdinean. Ez daukatela posizionamendu berdinean klase barnean. Za, badaude batzuk, za, liderrak direzenak, edo, za, mutilean artean, gehio, za, miresten dutenak, za, badau, eta horrelako reiarrake beti ezarri egin dira hierarkiak, baina hierarkiak horiek eta horrela mantentzeko indarra eta erasoa sartzen dugu. Zer egin da orain gure teknologiekin? Da, tresna berri bat. Lehen geneukana, baina tresna berrian. Baina zer gertatzen da tresna berri honetan? Denok hau dela. Eta gero, bertatik joateko oso oso zaila dela. Zer eta lehen adibidez gertatzen zen zerbait ez da, eraso batekela batean, ostras, mina hemen geratzen zen. Nik ez dut esaten minik ez zelkalaz, eta edo, deskonektatzen zinen minetik. Ez, zuk mina pairatzen dozunean, ezin dozu bertatik deskonektatu. Baina, klaro, ezke orain, behin eta berriro irakurtzen dozu, jaso izan dozu mina. Orduan, gertatzen dena da, orain teknologiak direla eta min hori potentziatu egin dela. Ezta? Eta hortatik errekuperatzea oso zaila dela. Gainera, ezinbestekoa da berri bere genero ikuspegia zertatzea eta zeharkatzea. Horrezegaitik nik ez dote hitz egiten hainbeste ziberbulinari buruz, eta nik bulina nik uste dut erasoak beti danik egon dira. Bulina, bale, egia da, ipini zutela horrelako hitz bat, komunitate edo hezkuntza komunitatean ematen diren erasoi buruz, pues, termino propio bat izateko, baina nik uste dut, azkenean, bulina ez da zerbait berria, baizik eta leheneko geneuzkan arazoak berri errepikatzen direla. Orduan nik normalean erasoi buruz hitz egiten dut, indarkeriari buruz hitz egiten dut, zen, eta uste dut hori dela. Eta gainera, elkar gurutzatzen badugu, horrelako ikuspegia eta lehen aipatu izan ditugun ikuspegiak zergaitik hitz egin ziberindarkeri metzistei buruz. Eta gainera ez hasten kon sextorsion, sextin, sextru, grooming, osea, ja, batzutan, ezke dauzkago, hainbat hitz ez dakizula zer den. Ezta? Eta zergaitik ez hartu, eta gainera ja euskaraz hitz egin da, zergatik ez hartu dauzkagun hitzak. Ziber, ipintzen diogu lehenetik, ikusteko, ez da, teknologiatik bideratu egin dela eraso hori, baina azkenean ikusten adegu. Hizkuntza modon alde batik daukagula hizkuntza propioa eta gainera dakigu nondik datorren eraso horiek eta zergaitik egiten diren eraso horiek, ezta? Horrela izan da, nik adibidez, ziberindarkeri sexistei buruz hitz egiten dut. Zergaitik izan eta emakumea izateagatik horrelako erasoak izaten dituzte. Adibidez, ez dakit, orain badago plataforma oso erabilera da Twitch, ez dakit ezagutzen duzuen. Twitch da bideojokoetan jarduten dutenak haiek erretransmititzen dute zuzenean, eta emakumea bazara, bueno, jasotzen dituzuen erasoak eta komentarioak itzelezkoak dira. Hori izango litzateke ziberindarkeri sexista bat. Edo adibidez, gero aipatuko dudan moduan, orain erabiltzen dute, bueno, nik tesia egin nuenean ask zen, pasadan urtean diskra zen, urte honetan F3. Bale, dira, plataforma anonimoak, non sarten diren, eta anonimitasunan gordeta, haien artean idazten dira eta erasotzen dira. Bale, irainak ipintzen dituzte, eta adibidez, emakumea esateagatik jasotzen ditu hainbat eraso, mutilek jasotzen ez dituzten erasoak. Baita ere, ziberindarkeri sexualak. Adibidez, hau izango litzateke el famoso sexting, hau da neska bat adibidez bidaltzen dio la mutil bati argazki bat, eta honek zabaltzen ditu lehenengo bere lagunei, eta hauek gero zabaltzen dute leku guztietatik. Hau azken finean da, espazio intimidatorio bat sartzea emakumeari. Zena, eta modu desberdinean ez genuke objetibizatuko gorputz hori. Claro, emakumea nola, ez da, eta emakumearen gorputza nola ulertzen dugun, objetibazio ikuspuntutik ulertzen dugu, eta hortatik sartzen da, eta ematen da indarkeria hau. Gainera, zergaitik hitz egin, ziberindarkeri LGTB-fobikoi buruz. Claro, hemen dago temazo bat zen, eta baita ere youtuberrek ere pairatzen dute horrelako erasoak. Ezta, adibidez, ja lesbiana edo gehi, esaten dutenean, youtuber batek hori esaten duenean, ja, pairatzen du horrelako
horrelako erasoak. Eta azkenik, ziberindarkeri simbolikoa. Honetan bai, bai mutilak eta neskak sartu egin dira, da azken finean zain motatako gorputzak itzaroten dugu haiengan, eta batez ere neskengan itzaroten duguna da argala, super argala izatea, eta fina izatea. Aldiz mutilan artean da indartsua izatea. Ezta? Indartsua eta handia. Batez ere handiaren kontzeptua, nola bilatzen den mutilan artean, ezta? Zuk gehiago izatea besteen baino. Eta claro, zuk egiten badozu horrelako gorputzak nesketan eta mutilengan non geratzen da ikuspuntu, ezta? Goreneko ikuspuntu batean edo posizio batean mutilak, ezta? Eta berriro gorputzak ere errepresentante dituzte horrelako idealak. Eta gainera ez soilik hori da gure sisteman bertan sartu eginda irudi hegemoniko bat. Non, aipatzen diguten zer espero duten gugan. Adibidez, bidaiatzea. Eta bidaiatzea eta zemotatako bidaiak egitea. Da? Horrelako argazkiak ateratzea en konkreto momentu hortan, puntu hortan, eta gainera, bueno, nik ikusi ditut, adibidez, leku askotan, jendea, eske kola egiten du. Ez da, justo puntu horretan argazki bat egiteko, zen eta ez daki zein influenzerra, bertan hartu du argazkia eta nahi du argazki horretan, ez da? Eta guk ere sartu gara bertan. Baina, imaginau, momentu batean zuk zure identitatea eraikitzen ari zarela, eta daukazu aur guztia atzean. Noski, zuk egingo duzu hau. Zuk ere, neska bezala, egingo duzuna da zure gorputza erabiltzea, objetu bat mozduan zen, eta ikasi dozulako. Ikusi dozulako. Claro, zer eskatzen dieguen area behi? Edo txikitzuei, zer eskatzen ari gara? Zeta, ezin dugu aldatzea hau 10 urtetan. Claro, egiten dute aldutena. Eta gainera daukaten, ezta, oihartzun soziala horrekin.